Urtzero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatze egitera. Lasterka etorri da berria ematera, Horra, gure olentzero. Pipa hortzean dela ezerita dago, kapoiak ere baitu arrautzatxoekin, bihar meriendatzeko botia erdoekin. Jaun-Andreok, familia, zuekin Itziar Atientza eta Kike Amonarriz. Gabon guztiok, gabon eta ongi etorri. Gabon eta ongi etorri urteko gaurik berezienera, Euskal Kantuen gauera. Aurten ere sekulako gonbidatu pila bildu zaituztugu hemen, zuekin batera, etxekoekin batera, kantuan egiteko horretarako sekulako saioa prestatu dugu. Ez da sortu munduan euskal kantuak isilaraziko dituen krisirik. 70 gonbidatu baino gehiago ekarri ditugu gaur. Guztiak goi-goi mailakoak, horretan ere inongo errekorterik espentsa. 3 pelotari izango ditugu gurekin, Pablo Berasaluze, Aitor Zubieta eta Oñatz Bengoetxea. Haze, irukotea itzea. Kriston irukotea eta 9 izardun beste irukote bat ere badaukagu. Gure sukaldariak, Martin Berasategi, Juan Mari Arzak eta Eneko Atxa. Eta goi-goi mailako beste mutil kuadrilla bat. Bilbao Bizkaia Basket saskibaloi taldeko jokalariak. Kirolari olimpikoak, Oiana Blanco, Leire Olaberria eta Maide Runda, Kaikuko arraunlariak, Goenkaleko protagonistak, eta Eusko Legebiltzarreko politikarik guztiak batera kantuan jarriko ditugu, ikusgarria. Bueno, horiek kantuan jarri baditugu batera, zuek ez daukazue inongo aitzakirik, koinatuarekin ez adizkiretzeko, Aitxondo, Aitxondo eta enkaso itziarri. Eta gaurko festari hasiera emateko, aizue, urtero utxik egin gabe, ona guregana etortzen den kuadrilla bat gonbidatu dugu. Klasikoak. Klasikoak dira, arraldeko biztanleak, Goenkaleko protagonistak, datozela! Txalo bero bat! Ara! Hori sartzeko... Indartxo da etorkiko kuadrilla hau! Gainera, sekulako erantzukizuna daukazue. Ohartu zarete, zuek zaretela, gaurko lehen gonbidatuak. Esan baitigute, sekulako martxa dakarkizuela. Fidatu algaitezke zuekin? Noski baiet. Esan behar da ongi kantatzen dugula, ez? Milano, Torrino, Napoli, Milano, Torrino, Napoli, Milano, Torrino, Napoli, Nahikoa. Ondo. Ez da gaizki egon saiakera. Gutxi gora. Bueno, ondo kantatzen dizuela, ondo dantzatuko dizue behintzat. Dena den, zuek urtero, temporada guztian zehar ikusten zaituztegu liskar batean. Baina gero berriz ona, lagun etortzen zarete. Zer ematen dizuete ba? Aprobetxate duten deuze, horremesteko zea dramakin da historiakin da mesedez. Aprobetxate Aligera oin behar degula pixkat, eske? Filosofia hona hori. Bai. Esan behar da ere bai, neska politekin lan egiten dugula. Nola ez lagun bilakatu, ez? Ez dakit berak gauza bera esan dezakeen. Baina tira, hartzazue lekua gaurko saioari ongi etorria zuekin emango diogulako.
Aurrera beraz, eta az dadila festa! Animo! Emaidazu berriro ongi etorria, zuzara nire porzkuzien iturria. Emaidazu berriro ongi etorria, gelditzeko datorreta. Tren batean gurutzatzen diren begiradak, barra ertzean ematen diren musuak, lo aurreko umeak amesten egunak joan dira. Hondartza hodian egindako gazteluak, ez dituzte olatuek eraitsiko. Gure eskuekin marraztutako loreak, ez ditu denborak ebakiko. Emaidazu berriro ongi etorria, zuzara nire porzkuzien iturria. Emaidazu berriro ongi etorria, gelditzeko datorreta. Le notte arrivano veloci, i giorni scappano dalle mie mani. Ricordi il treno della nostra stazione, invece qui la gente non ci parla del mare. Loak hartu baino lehen esnatu nahi nuke, loak hartu baino lehen amestu nahi nuke. Aspaldiko garaien bidean galdurik, gogoratzen zaitudan bezala ikusi. Imagini. Emaidazu berriro ongi etorria, zuzara nire porzkuzien iturria. Emaidazu berriro ongi etorria, gelditzeko datorreta. Emaidazu berriro ongi etorria, zuzara nire porzkuzien iturria. Emaidazu berriro ongi etorria, gelditzeko datorreta. Saioarekin aurrera egiteko baina orain atzera egin behar dugu. Dakizuen ez datorren astean beteko dira 30 urte ETB sortu zela. JR eta Bobby Ewing Dallaseko protagonistak euskeraz egiten entzuten hasi ginela telebistan. Eta hemen dauzkat nirekin orain dela 30 urte ETBren sorreran izan ziren hainbat aurpegi ezagun. Arantxa Horta Bizkaia eta Amatiño. Amatiño, txalo bero bat, noski baiet. Zer moduz aurkitu duzu etxea 30 urteren ondoren? Erabat berritua eta gaztetua. Bai? Eta lankide hoiak? Itxurazkoak. Itxurazkoak, oso ondo. Diplomazia. Eta zuk Arantxa gogoan duzu... Atzera begiratzen badut eta gogoratzen badut zertzan oin dela 30 urte, Aldaketa asko, ez da? Kobazulotik Hollywoodea antzeko zerbait. Eta gogoratzen duzu aktore amerikarrak euskera zentzuten hasi zenean jentea telebistan ze nolako erreakzioa izaten zuen? Bai, baina nik uste dut oraindik ere niri gertatzen zaidala, Ikusi nahi duguna da, ikusleek zer nolako erreakzioa daukaten zuek Habanera kantua kantatzen ikusita. Hemen dauzkazue, zuekin pilo bat, beste autobuskada bat. Estepan Aldamiz Etxebarria, Luis Mendizabal, Xavier Zaldua, Arantxa Horta Bizkaia, Amatiño, Edurne Ormazabal, Aintzane Bolinaga eta Maialen Iriarte. Hala, Berriro itzuliko balitz, iragan denbora rotza, berdin kontsuminezake, bainila gozo artean, itxaso urrun batetan, irudimena galdurik, uda berriko euritan, larrosak pizten ikusiz. Osaba komertzianteri, ez nuen izan banan, pianorik ez zegoen, bizi nintzen etxe hartan,
Atxen puntia fina, udako arratsaldetan, Errosario santua, neguko gela hozea. Espainek gordetzen dute, Espain guztien gustoa, Desiozko otzikara, etzipenaren tamalez, gaua zelatan dakusat, kontzientzia bilutsi, badoaz orduz getiak, gogorapenen egalez, jaio ginen bizigera, ez dugu ezer eskatzen, itxasontzia astiro, kaiatik ari aurrutzen, Antilak zintzirik daude, argazkien paretetan, karta bat idatziko dut, norbaitek erantzun dezan. Korronka kanelaz, sukartutako ametxetan, algarak entzuten ziren, Habanako putetxetan, abaniko dun mulatak, gauari aize egiten, musiken airen agiek, odola erretzen zuten. Jaio ginen bizigera, ez dugu ezer eskatzen, itxasontzia astiro, kaiatik ari aurruntzen, Antilak zintzirik daude, argazkien paeretan, karta bat idaziko dut, norbaitek erantzun dezan. Jaun Andreo, zuekin Maide Lunda, Leire Olaberria eta Oiana Blanco. Zurekin ditudan metxeri goxoena, bihotzaren erditik, bostetan elkideita da zutasperena, zutzi geroztik bizinez tristerik, abandonaturik, ez baita herririk, Parisez besterik, zu bezalagorik. Zorlekua utzirik, gazte nintzelarik, Parisen sartu nintzan, kuraiaz beterik, plazerez goxetan, buruan harturik, behar, nula, alegera bizi, bostetan geroztik, migar egiten dit, zu beroagatik, bostetan geroztik, migar egiten dit, zu beroagatik.
bostetan elkideita da zutaz perena. Zutzi geroztik bizi naiz tristerik, abandonaturik. Ez baita herririk, Paris ez besterik, zu bezalakorik. Agurtxu beroa, eta ongi etorri Oiana, Maider eta Leire. Aizue, kirolariak eta ze kantariak eta ze martxa. Badakizue, gaur gauean, Olentzerok etxe askotara ikatza ekarriko duela. Zu Maider aurreratu intzinean eta brontza ekarritzen egon Londrestik eta gu, egia zen Euskaldunok arro jaso genuen zukandik ekarritako oparia, zuk ere arro, ez? Bai, berez, karboia eroikatza ez da inoentzat gozua. Brontzia bai. Brontzia bai, ikusten da gaina aurpeian ere irribarrean ikusten zaizu pozori. Bueno, dena den guk zuen jarduna 4 urtean behin ikusi ahal izaten dugu bi astez, baina zuena gogorra da eguneroko lana eta esfortzua, ezta? Hor, bai, gure lana egunero izaten da, naiz eta, askotan jende askorentzat, 4 urtean behin agertzen dan, baina, horrela izan behar da. Horrela izan behar da, eta egindako lanak gero ikusten da. Lanaz ari gara, baina zuek bestelako lanik eta egiten duzue? Zuk Maider bai? Zu gero hartzei ere biltze zara? Bai. Zuek? Leire, Oiana? Nik ez. Zuk ez? Hortxe, kirolari lotu dena bat. Ordu asko kentzen dizkigu eta ez da bakerari. Adi, Maider, ze etzarazu lan bat baino gehiago egiten duen bakarra. Begiratu ezazue nola da biltzan lanean Bilboko egoitzako gure lankideak. Ikusgarria da, begira. Bazekian lanean jolasten ere bai, ez dakidan gauzarik ez diat egin nahi. I ere izango aiz zerbaiterako gai, egingo aldiagu iklanetan jai. Buruan aizea eta irria hortzean, odola dantzatzen zai soinua jotzean. Ez bilatu negarrik nire bihotzean, nahikoa egin nian mundura sortzean. Ai, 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 iklanetan jai. Ai, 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 iklanetan jai. Maitatzea jolasa izan baliteke, Txikitatik izan dut jolastea maite, Añona eta erreza penalitzateke, mundutik joatea nahiko egiteke. Ongi divertitzeko mutiletan eska, askira bi esku eta 3 pesta, astegunez jaieta, jaiegunez festa, jolasa bezalako zorionik ez da. Ai, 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 iklanetan jai. Ai, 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 iklanetan jai. Iklanetan jai. Iklanetan jai. Hauxe izan da gaurkoz guztia, ni Basurtoko ospitalera noa, gaueko txanda egitera. Eguraldiarekin uzten zaituzte. Kolore, kolore da gustu guz
berdea sortuko da. Ezkerra, eskuina, gibeledo aintzina, bakoitzak bere bidea, berarentzat onena. Kolore, kolore da gustu guzia, denontzat, denontzat ez dira berdina. Kolore, kolore da gustu guzia, denontzat, denontzat ez dira berdina. Andoni, zarakin maite mindua, zoritxarrezana da, zara namodioa ze lastima. Alboan beti dauzkat, bai urko eta bai besteak, eta ni maitatzen dut Andoni, mundua nahiko oker dabil. Kolore, kolore da gustu guzia, denontzat, denontzat ez dira berdina. Kolore, kolore da gustu guzia, denontzat, denontzat ez dira berdina. Aizue, hau da espektakuloa, hau eguraldia baino, egurraldia da. Baina, aizue, horrela kantuan aituta gero, hau sartuko altzarete biharko eguraldi iragarpena egiten, bihar zer izango dugu. Hola, euria barra edo egun euskitsua. Kantuan gaizki, baina nabaritzen da mugitu ondo mugitzen garela, pantalla aurrean eta badugula saltza, Batzuk besteak baino beto. Hori ere, bai. Hori ere. Ikusten duzu? Iragarpena ematen mintza finagoak gara, beste baino hori denek badakite. Hori entzun duzu, ez dira busti biharko iragarpena egiten. Baina biharkoa ez, baina datorren urteari begira, esango altzen igukete zer nolako eguraldia somatzen duzuen. Zer, eguraldi datorkigu datorren urtean. Eguraldi derra Euskal Herrian. Ederra. Bueno, odei beltxamarra daude, baina lasai, eguzki izpi bat beti sortuko da. Egunero. Ea horrela den, eta mila esker kuadrilla. Egun eguzkitsua izan edo inoizko galernarik handienak harrapatuta ere, sekula izutzen ez direnak, kaikuko arraulariak, hemen nirekin dauzkadanak. Aizu mutilak, zelako denporaldia daramazuen, ezta? Iaia dena irabazten ari zarete, Liga, Kontxako bandera, nola ari zarete entrenatzen? Egia esan temporada oso nahi indeu, eta, beti entrenatzean emaitzak ez dira agertzen, baina aurten... Aurten bai? Aurten bai, eta, Posiko pozarete. eta urtia bukatzeko penak inpixkat, baina, Jose Luis Korta salduzu ekarri. Ez. Urte osoan zehar asko aguantatzen dugu, eta lasai, bai. Abestu nahi genuen, eta bai, bakea nahi genuen. Osondo, bakea gauza derra da. Basuekin, kaikuko arraulariak eta boga!
Ez jotxaloi gabei. Ez duen mesika. Eutxi bezaukiei. Zuekin Hortzaikako erautxia, Jose Luis Korta. Ze martxak. Urte guztia doita mestortzi berroi palat dauan. Intiarruan guazte jamatu zuen. Venga, letxe biskatekin. Venga, rimua biskat. Boga, boga, marinera, joan behar dugu urrutira, marinietara, ez denik ikusiko zure ederra. Jose Luis, ikusi dugu, martxa jarri dozula, pulamentua jarri dozula. Esan diatenez, nazio batuen erakundean baino bandera gehiago daukazu etxean. Bandera eta galdutakoak. Galdutako, bueno. Beti negatibo, beti negatibo. Nere harrena da urte askotan esan naizela hor. Batzutan barruan, bestetan patroi, bestetan herritan. Beti antxe. Baina, beste urte askotan maika ikusten horrean, da hori seinale hona esango da. Zu taldeko atzerritarrekin zara moldatzen zara. Bueno, ondo. Meka hauen danen tenitzen da. Eta begirarekin ulertu iten da. Eta herrita jasimurra gatatzen diaren danak entenitzen da. Hau etxe guztua. Hau etxe guztua. Aizu, Jose Luis, ikasi alduzu errumanierazko kabon kantarik edo? Eusarez, Euskal Herrikoak ikusten zula gatatzen deten. Iker txarra naiz. Iker txarra. Ondo, bueno, besteak ondo kantatzen mensajarri dituz. Kredua ikasteneko ez da izaian da. Aurten hangoak ez, baino izango ditugu Greziakoak, Estatu Batuetakoak, Senegalgoak, Kroaziakoak, Frantziakoak, Kataluniakoak. Aizue, Bilbao Bizkaia Basket Saskibaloi taldeko jokalariak entzungo ditugu eta bestia Men in Black. Kataluniatik, Raúl, Ruse, Alex. Abiti zingada zembra, fum, fum, fum. Abiti zingada zembra, fum, fum, fum. Nascutun miñoneros y blanquets. Frantziatik eta Belgikatik. Axel, Adrien. Ni ere bai, bat bi tiro. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec tes jouets par milliers, n'oublie pas tes petits souliers.
Estatu Batuetatik, Hamilton. Jingle bell, jingle all the way. How much fun it is to ride in the open, one horse sleigh. Hey. Very bad, my friend. Jingle bell, jingle bell. Rako, Francisco. Bonchichis, bonchichis. You heard this? You heard? Aurora. Zvončići, zvone cijelu noć i ostaju u sjećanju što i kako proći. Gresiatik. Gresiatik, Fotis, Γιάννης, Νίκος. Τρίγωνα κάλαντα μες στη γειτονιά, ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Έλα. No, Eta orain, onena. Τρίγωνα κάλαντα μες στη γειτονιά, ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Zorionak eta egu berri hon. Olentzero jalzaigo. Hau da, hau. Ikaragarri. Ikaragarria, haze denboraldia ari zegoen egiten Bilbao Bizkaia Basket saskibaloi taldea bejon deizuela. Ze trebeak diren baloiarekin, Oso trebeak. Guen, nik ez dakit hauek etorkizun nik izango hoteluketen kantuan, Nik uste hobe dutela kantxan jarraitzen. Bai, hobeto baloiarekin, bai. Dena den utziko ditugu alde batera, eta orain beltzez jantzitako beste gizon emakume batzuk aurkeztu behar dizkizue. Gure euskal kantuen gaueko banda, The Muxtels taldea. Ongi etorriak, neska mutilok? Eso, The Txalo bero bat, The Muxtels. Oso ondo. Bueno, zer prestatu diguzue gaur gauerako? Ez dakit, nola baiteko motherfucking rock'n'roll pixkat, baina... Ole, motherfucking rock'n'roll. Egu berriko kutsuarekin, beraz pixkat simpatikoa, ez? Oso ondo, asko Eguberriko gustatu zaitu. kutsuan izango dugu, beraz, gaun kantuak ez, baina eguberri kutsua bai, horrelako zeu zer? Horregatik esaten dizut, pixkat egu berri kutsuarekin. Emango diozu etoketxo bat. Edulkoratua, ez? Oso polita, ederra. Kolako txau baterako, perfecto. Ederto, eguberri kutsua, eta baita umorea ere, zuekin The Muxtels taldea, eta Baia Semanita, eta Alreskateko aktoreak. Hementxe ditugu, Iker Galartza, Oskar Telon, Maribel Salas, Asier Ormaza, eta Miriam Cabeza, txalo bero bat! Erdilo hartu nindun zure telefono deitzek ez da inoretxien eta pasatu zaitez. Liego bezinez hartuz tango putxien, ta nervioso pareu segundu bakarrien. Garrakak ezin sartu, helduko nazela berandu, ezin otu balkondarie, eskilaran berantz baloie. Eskutik heldu ginen, eskuak zuten ziren, gida gure ertien sartu zen roietxuen. Hortaleko atien lehenengo kalentoie, igogailu barruen fuera lotxa guztixe. Garrakak ezin kendu, ezin izango dut inoiz aztu, ezin kendu balkondarie, sofaren gainien entzute. Bildur bari, irrintzika, erropak etxien zier botata, ta zubin usi. Zoro moduen, maitatu ginen, ta probatu gendun estixen, musturrek sartuten zoro moduen, jarri ginen, ta gozatzen heldu zango izan.
zure mutilaren deixeko txia parkatu dut, laster gorantzan oien. Laprakak ezin sartu, ezin izango tokin oizaztu, ezin lotu alkondarie, eskilarak beraz banoie. Agur esan badi, banoie, deitu nahi zurien. Zoro moduen, jarriko gara, da probatu gendun ez dixen, guzturen sartune, zoro moduen, jarriko gara, da gozatzen goiza helduko da, alkarreri lotuta. Zoro moduen, jarriko gara, da probatu gendun ez dixen, guzturen sartune, zoro moduen, jarriko gara, da gozatzen goiza helduko da, alkarreri lotuta. Zer roiona. Indiskrezioa espada, inor egonda kantuak kontatzen duen egoera hortan. Hau benetan gertatu da, zanet, abestiak esaten duena? Bueno, sinistin behar. Ez dakigu autobiografikoa den edo ez, baina... Edo fantasia bat, agia. Erki. Bueno, ez da erresa, abesti hau, Oso abesti zaila, tokatu zaigu, Baina fenomeno egin duzu. Zuri beti zailen aiker. Oso ondo ikusi dituko danak elkarrekin, urte zar gauean ere, berriro elkarrekin ikusiko zaituzteko, zer prestatu duzu, Bai, programa berezi bat, eta bai emaniteko omenaldi galanta egingo dugu. Ze ondo. Eharra, denok, elkarrekin, programa bikaina. Perfecto. Badakizu, hortxe ikusiko dugu. Txalo bero bat merezi dute, bai iso. Ia Gabontzarretan ez ezik, datorren urteko programazioan ere musturrek sartzen dituzuen, denok eskertuko dugu eta. Animo. Eskerrik asko. Euskal Telebistak bezala, Euskadi Irratiak aurten 30 urte bete ditu. 30 urte, eta ia 100.000 entzule egunero zuen ahotsak entzuteko gogoz. Aizue, Jaime Tarantxa, zuek agertu, eta hemen audientzia gora ingo du derrigor, Baina hauek abisatu ote dute Jaime gu gentozela. Abisatu alduzu gentozela, ala ez? Abisatu dugu, eta jendea dago, zuek entzuteko gogoz. Entzun eta ikusteko gogoz, gaur gainera. Bai, batez ere bigarrena igual, ez? Entzun, askotan entzuten gaituztela, espero dezagun, Kike. Eta zuetako batzuk ikusi ere bai, Jaime esate baterako, zu irratian zabiltza, telebistan ere aritu zara, eta kantuan hasi baino 30 segundo lehenago, Jaime, nun gustuago? Hemen, zauden lekuan, edo irratian egongo zin? Kike, zein duzu matiago, Itziar, ala Ilaski? Ze galdera ona, ni batez ere, zu maite zaitut, Jaime. Eta entzunten dituzu, hemen zurikeriatan eri gara, baina orain zurikeriarik gabe. Irratian aritzeko ahots ona behar izaten da, beraz kantuan ere ondo arituko zarete. Ez da zalantzarik, ala ere irratian ari garenok ahots ona dugunik, hori ez da beti horrela izaten. Telebistan agertzen zareten guztiok, segailak itxura honekoak eta mundialak zaretela, egia izaten ez den bezala. Txalo egitea dagokin momentuetan, hartzazu lekua eta oraintxe zuekin Euskadi Irratiko ahotsak. Manu Etxezortu, Arantxa Artza, Jaime Otamendi, Maider Segurola, Ritxu Iribar eta Jose Juan Ugalde. Txalo bat! Mendian gora haritza, hauntzak aizean dabiltza, itxasoaren harimak dakar ur gainean bitxa. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez pasaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa balitza. Kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez pasaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainkoa balitza.
Euskal Herriko tristura, soineko beltzen joskura, txorine gartiz bete da eta humorez ustu da. Emaidazue freskura, ura eskutik eskura, izarren salda urdinedan da bizi naiz gustora. Emaidazue freskura, ura eskutik eskura, izarren salda urdinedan da bizi naiz gustora. Euskal Herriko poeta, Campo Santuko trompeta, Ilkanpaiari tiraka eta ultsari topeka. Argitu ezakopeta, penak euretzat gordeta, goizero sortuz bizitza ere hortxe zegoketa. Argitu ezakopeta, penak euretzat gordeta, goizero sortuz bizitza ere hortxe zegoketa. Mundua ez da beti jai, inoiz tristea ere bai, baina badira mila motibo kantatzeko alai. Bestela datozen denai, ez diesurikota nahi, niltzen aizen gaurean behintzat eizuelo lasai. Bestela datozen denai, ez diesurikota nahi, niltzen aizen gaurean behintzat eizuelo lasai. Jaun-Andreok, familia, zuekin 3 ahots eta 9 izar. Juan Mari Arzak, Martin Berasategi eta Eneko Atxa. Txantxibiri, txantxibiri, galitzanian, elorrioko kalian, amalauak zotrompeta jotzen, zazpiastoren galian. Txantxibiri, txantxibiri, galitzanian, elorrioko kalian, amalauak zotrompeta jotzen, zazpiastoren gainean. Astoak ziren txiki-txikiak, atzoak berriz kristonak. Nola demontreko konpontzen ziren, zazpiastoren gainean. Astoak ziren txiki-txikiak, atzoak berriz kristonak. Konpontzen zidan, zazpiastoren gainean. Saltzen, saltzen, txako txiki baten karamelua. Ez da muy bien, esaten du konfiteroa. Saltzen, saltzen, txako txiki baten karamelua. Está muy bien, esaten du confiteroa. Cuando vamos a Ochampiano, Andrama y Egonia, me cago en la mar, comeremos chocolate sobre Duarte Gañán. Cuando vamos a Ochampiano,
lasaitu gaitezen, oraindik gaua luzea da gaua. En fin, lasaitu gaitezen. Jendea gustora utzi duzu. Eneko kondaira dio, gaurko egunez izar berri bat agertu zela zeruan, eta zuk ere izar berri bat ekarri duzu Euskal Sukaldaritzara, Azurmendi jatetxarentzat, 3. lortu duzulako. Zorionak, gizona. Eskerrik asko. Pozik egongo zara, ezta Martin eta Juan Mariren parean egotea zuretzako ohore ikaragarria izango da, ezta? Gustora eta ohore handi guretzako eta Euskaldun guztirentzako, bai, danon nadata. Noski baiet. Martin, Juan Mari, nola ikusten dituzu hauek, hauen presioaren abarituko duzu, gazte hauek indartsu datoz, gogotsu datoz, bultzaka datoz. Badakigu biharko sukaldea oingua, baina hobeto izango bala, Eneko mutila Hoixe, zer dauka Eneko? Daukan endarrekin, eta bea bezalako bere sukaldariak dauden behakin sukaldian, ehundoko lana ingo dute, eta oso pozik gaude, bai Juan Mari, bai Pedro, bai Hilario, bai Andoni eta bai Martin. Jakina baiet. Estimatzen dira horrelako hitzak. Eta, aizue, galderatxo bat. Zuek, Juan Mari, baldaukazue euskal politikariak adiskidetzeko errezetaren bat edo? Bai. Zein? Beidatu eta tranquil ibili. Horixe, eta ikasi, ez da? Sukaldariak nola Ikasi, ibiltzen tranquil ibili eta onak izin. Bueno, gu bada espadan prestatu dugu errezeta bat gure euskal politikarientzako, pixkat aldizkidetu daitezen. Musika, abestion bat, Ruper Ordorikaren zaindu maite duzun hori. Hor dauzkazue? Iritzielduak uste hondikoak gure herriaz. Goiz eta ratz berriketan gure herriaz. Ere nahi nituzke alako segurtasunak eduki. Baina gauzak zer diren, kontuak ezauzki ateatzen ongi. Hori suertia nonaikoak diren haienak. Sasi guztien gainetikan dabiltza ega. Inorketzidan ezan, Euskaldun izatia zeinek ezana. Benuela utatzia, munduko hiritar izatia. Kantu leunak nahi nituzke jarri. Eguzkia hainu bian denari. Zaindu maite duzun hori. Ala esaten didate, zertan zabiltza maite kontuetan. Elkar bizitza jokuan, eta zu berriz bertso txikietan. Kantu leunak nahi nituzke jarri. Eguzkia hainu bian denari. Zaindu maite duzun hori. Kantu leunak nahi nituzke jarri. Eguzkia hainu bian denari.
politikariak kantuan ikusi ditugu, eta ara zeintzuk etorri zaizkigun bigarren urtez txintxo gurekin kantatzera. Aizue, jendea pentsatuko du, zuek guain horrela ikusi eta gero horreguneroko diskusio eta sestra guztioek, oiek itxurakeria hotxa direla, ez da? Ez. Gauza bat desan behar dut. Kanta hau erabakitzeko, orain entzungo duzuen kanta erabakitzeko, duela gutxi Donostian gertatutako, ez parrerik egin, bai, eskarrik asko, gertatutako eskontza batean gertatu izan da. Batek Torito Bravo, besteak Benito Lertxundi. Baina, osorik etorri zarete. Eta karo, asuntoa da, orain pentsatuko duzue, nok nahi zuen Benito Lertxundi, Paloma Zorrillak. Baina benetan destrozatu dugu klasiko bat. Oraintxe bertan ikusiko duzuena, zuek etxean da, ez barrerik egin, klasiko baten destrozoa. Desagerpena. Bai, ya está. Hori ikusteko irrikitan gaude, zuekin de Muxtel zaldea eta ni más ni menos. At Waterloo, Napoleon did surrender. Oh yes, and I have met my destiny in quite a similar way. The history book on the shelf is always repeating itself. Waterloo, I was the favorite who won the war. Waterloo, promise to love you forevermore. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my face is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. I tried to hold you back, but you ran stronger. Oh yes, and now it seems my only change is giving up the fight. I'm hopeful I never refuse. I feel like I win when I lose. Waterloo, I was a failure to won the war. Waterloo, promise to love you forevermore. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my face is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. I hope I never refuse. I feel like I win when I lose. Waterloo, couldn't escape if I wanted to. Waterloo, knowing my face is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. Waterloo, knowing my face is to be with you. Waterloo, finally facing my Waterloo. Waterloo, finally facing my Waterloo. Zuekin, Oinatz Bengoetxea, Pablo Berasaluze eta Aitor Zubieta. Astelena biharamun, ezinez lertzean nago, sabeleko kalambrea, ezin dut gehiago. Ta zer ondo pasatu nun, una gaua atzokoa, denbora luze batean, gogoratzekoa.
Etiketak aztu ditu neskak utzi nauela ta farraon bat botatzeko aitzakirik ez nu falta 7 egunetatik behin izaten da larun bata. Formal ibiltzen naiz baina begira gauzak zer diran 22 gara gardo ta 4 gin tonic segidan azkeneko Coca-Cola kalte egin ote zidan. Astelena biharamu ezinen lertzean nago. Aste burutan badakizu etxean gelditu Ta zer ondo pasatu nun gura gaua atzokoa. Nire partetik oraintziak buruko minari. Goizeko bostak eskero ez dute zer gogoratzen balantzaren urratz eta zapatarik gabe nintzen eskerra nire galtzetan ezen txamponik gelditzen. Urrengoan emango dut gizon zintzoaren planta berandu baino lehenago egin beharko dutanka. Urrengoan izango da honek bueltarik ez dauka. Astelena biharamu ezinen lertzean nago. Sabeleko kalambrea ezin dut gehiago. Ta zer ondo pasatu nun gura gaua atzokoa. Denbora luze batean gogoratzekoa. Esan kantu erreza gainera, Oinatz, ez dakit. Kirolariak asko zaindu behar izaten duzue esaten da, baina zuek edozein parrandarako aukera ikusita, hor egoten zarete, Bueno, dudik gabe guri gu gazteka eta parrandaikia gustatzen zaiu. Eta hortako beldurri ez da izan behar gainera. Gustatzen zaizue, orduan parrandazaleak zarete, ala ematen du, baina ez dakit, kriston aurpegi onarekin etorri zarete, hirurak eta gainera hots potentez, Bueno, momentuak olaskatzen zuenez, hemen pixko bat serio egon behar zen, da hemendik aurrerakoak ez dakit, baina momentu Gente oso animatuta dago, oso animatuta. Guk hemendik aurrera ingo dugu ja. A ber. Pablo, bizkaitar bat, aspaldiko partez goi mailan. Naparrei gerra emateko asmoz, ez? Bueno, Naparrak oin erregi dira haurek, ez? Baina, hemendik urte batzutan, bizkaitarren bat hor goian egoten den, ez? Venga, zugan daude esperantza guztiak, animo Bizkaia, aupa Bizkaia! Ateratzeko beldur da, beldur ez denikoa. Aspaldian txestu ez du, penobra honetan. Izpi txikiren bat, agertuz doa gaurkoan. Postasun handi batek besarkatzen nau. This is crazy, gabon gauean, negua joanik ez da posible. Ezin liteke negu gorrian,
gaudegu, baby, hein nolatan baina. This is crazy, gabon gauean, negua janik ospatuko dugu. Edu berrian, elkarturikan, mundu guztia. Sexy lady. Sexy lady. Sexy lady. Gabon gaua da. Sexy lady. Ona! Ederra, baino, aizu, baino, zur eta lur, arrituta uzten gaituzue urtero zuen koreografiekin, baina ikeragarria da, normala beste bat eskatzea. Aizu, zenbat denbora pasatzen duzu horrelako koreografia bat osatzen Bueno, azten gara urtarrilean ja, bizka prestatzen. Eta urtarrilean batzu beste batzu abendutia. Abendutia, ari gara urren urtekoa prestatzen, noski? Bai. Jon Gotzon, nik badaukate zuretzako esklusivamente, zuretzako galdera bat. Ikusten nazu ni horrela, como de acompañamiento edo horrela zuen koreografia horietako batean? Euskara mailaren inguruan zango nizuke ja, zaila dela pizka bat hori gainditzea. Baina bai igual mugimendua pizka bat ikusten zaitut, igual sexy lady pizka bat. Sexy lady pizkat horrela ingo nuke. Azten bazara. Bueno, probatuko dut, eta urrengo urtean, zuen tropa honetara biltzen nahi zen, bai? Venga. Eskerrik asko kuadrilla, aizue, zuekin noa, guazen! Venga! Zer ikuspegi ederra itzi horremetik, Ikaragarrizkoa, jentea guapo ikusten da metik ez da. Bai, eta oso leku ona. Geratuko nintzen. Ja. Neube aurkezpelanak egiten baina, ezin dut. Ai da, zepena. Bai, ikaragarria. Ala da, mesedetxu bet eskatu bitzut. Zein? Bueno, eskatuten hasitzen mesede pare bat. A ber, bota lehenengoa. 5 minutu estu bitzut. 5 minutu bakarrik. Gizona. Kike? Bueno, bai, itziko zut, venga, bai, bigarrena. Eta... Zer? Alda? Ja, bai. Eskilalatetik diba baten moduen guruzu jaitsi, ez da? Bada, behin hemen egon da. Bueno, venga, bai, eski bai. Venga. Eskerrik asko, Segidu. Agur! Bai, eixe, holan. Eskua eman eta besoa hartzen dizute. Ia lagun, bota aurkezpena. Familia, mihiluzeok, zuekin, Ilaski Serrano eta Kike Amonarriz. Bizi lagunen musika, zaratatxoa eta agontezina. Txakurra zonka kalabil, noiz baiti xilduko da. Telefonoaren txerrina, goizero esnatzen hau. Burbuxa baten barruan, bizi nahiko nuke. Atzoko ogi gogorra, hortzak puskatzeko moduan. Benetan nazke ematen dit, kutxako kola luzeak. Kaina bat erango nuke, baina medikuak galerazi dit. Itxasoaren sabelean, bizi nahiko nuke. Cincinnatiko folkanrola, bizitza kartzela da, eta denok preso daude. Cincinnatiko folkanrola, bizitza kartzela da, eta denok preso gaude. Hirurak eta laurden, da oraindik nago bazkaldu gabe. Telebistan pizten du, betiko marrazki bizidunak. Lagunekin gelditzen naiz, ordu terdi itxaropearra. Mendi tontorraren puntan, bizi nahiko nuke. Beran dago furgonetan, txorakeritaz diskutitzen.
bakoitza bere rolloan sartuta dago barruraino. Ta orain folkarrola jotzen hobeto sentitu nahian. Zinzinatiko kartzelan bizi nahiko nuke. Zinzinatiko folkarrola bizitza kartzela da eta deno preso gaude. Zinzinatiko folkarrola bizitza kartzela da eta deno preso gaude. Zinzinatiko folkarrola bizitza kartzela da eta deno preso gaude. Zinzinatiko folkarrola bizitza kartzela da eta deno preso gaude. Berbabari geratu nez. Hauzondo, bueno, zue, kontatu behar didazue gauza bat. 1000 saioren ondoren, nola lortzen duzue lehenengo eguneko ilusio eta pasio berberarekin jarraitzea? Bueno, nik uste suerte handiz okintzulek, kontu honegaz. Ikaragarria. Miluzeko kontotxuegaz, egiz esan, famili txiki handi bat gara. Famili txiki oso gironien lanien gabiltzelakon. Asko maite gara lakon, lantaldekoek. Hori girriten da. Oso girona dakulako, eta gero kontratu gara jentia datorrela, parte hartzen dauela, jentiak etxetik ikusten dauela, eta familia handitzen dule, eta oso gironien sortu duen. Ba hori igerrietan da. Bai. Eta inguruan horrelako jendarekin oso erresa da. Eta oso gustora gauz. Ilusioz eta gogoz. Eta sinisten dugu itzen dunetan, eta... Bai, baina orain bueltatu inbarko ostezu, Kike, Sentitzen dut, ilaski. Baina bai, bakarrik. Gabonatielakon. Erto zailtzita. Ez oitut bakarrik itziko. Mutil kuadrilla ikaragarri ederra aurkeztuko zut. Eta gero esango estezu zein guztetan jatzun gehiago. Asko zobeto. Aberko izitzen dugu. Ia. Bota, proposamena. Ara, ikusiko zen dituen hor bideo batean Realeko eta Atletikoko jokalariak hor Iñigo Martínez Olentzero zeantzita eta... Hor piztiatzu horpegi, Ba, adi denak, ze oraintxe ikusiko duzue bideoaren amaiera. Begira, begira. Si. Ze hostia? Edar hartu dau. Markela, hostia, zertan egeiz? Ez meta, ni naizela izan, fijo zizan zerala. Ni ez? Anso. Ni ez bitxu. Ruen? Anso. Sentitu mutilak benetan, nahi baik izan da. Iepa, tripontzi! Eskerrik asko! Lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop. Boom, boom, boom. Lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop,
baby lollipop, tell you why. Zorionak gauean. And when he does the shaky rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, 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 oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop. Ez dakit niri gure betiko olentzero asko gustatzen zait, baina olentzero honi agian aurten tximinia ez ezik etxeko ateak zabal-zabalik utziko dizkiet, Ez da idea txarra, ez da idea Ez dakit nik. Eta zabal-zabalik ateak zuek ere bai, Xavier. Bueno, zuk gonbidapen askorik ez duzu behar izaten etxeetara sartzeko, ze lotxagabe sartzen zara. Ni neu joaten naiz. Maleta eta guztik gaur, baina ez duzu maletarik Baina lehiotik sartu beharrik ez dut izan orain arte. Bueno. Zaude Eta irten beharrik ere ez. Maleta non baina? Maleta ez duzu ekarri gaur? Ez kotxean daukat. Hor beti Zure preste. etxerako gonbiterik egiten badidazu. Etxe definitiba. Aldatu dezagun. Zerbait itzen daukagu, ikusiko duzu egunen batean, lasa. Bai, egunen batean. Aizue, etxe honeko 30 urte betetzen ditu aurten, eta guk 30 urte hauetan izan duen saiorik garrantzitsuenetako bat, garrakastatsuenetako bat gonbidatu nahi izan dugu, Sorginen Laratza. Hor bai, oroimenez betetako maletaren bat izango duzu, ez? Bueno, bai, asko. Maleta asko, baina, aizu, maletak usteko hemen gaude preste, Ikusten dituzue. Eta armairutik ateratzeko be, Baita ere. Gaur da eguna ez da. Gaur da eguna. Hauxe da zuen plaza. Ikusleok zuekin, Sorginen Laratza. Hementxe dituzue, Mikel Elize, Xavier Reutskitze, Estitxo Fernandez eta Claudio Landa. Sorginen Laratza. Fast machine, she got the molar and clean. She was the best done woman I've ever seen. She had the and eyes, telling me no lies, knocking me out with those American thighs. Taking more than her share, had me fighting for her. She told me to come, but I was already there. Cause the world started shaking, the earth was quaking, my mind was aching, and we were making it anew. Shoot me all night long. Yeah, you shoot me all night long. Working double time on the seduction line. He was one of a kind, he's just man on man. He won no applause, just another course to make a meal out of me and came back for more. Had to cool me down to take another round. Now I'm back in the rain to take another swing. Cause the walls were shaking, the earth was quaking, my mind was aching, and we were making it adieu. Shoot me all night long. You had me shaking and you shoot me all night long. You really took me, you shook me. You shoot me all night long. Yes, you and you and you. You shoot me all night long. And you shoot me. You shoot me.
shook, shook, shook me. Shook me all night long. Yeah, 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 shook me. You shook me all night long. Yeah, you shook me. Yeah, you shook me. All night long. Ikeragarria! Aizue, bagenekien sorginen larazan maila irota antxe ibiltze zinetela dantzan, baino aizue. Ez duzu esasoirik galdu, inglesez, Inglesez, baino fenomeno, Gaina, iruituzen gaina gerriak eta ederki zailduta ekarri dituzuela, Ez ditu bertsolari futbolari gisa gonbidatuta ekarri genuen lehenengo aldiz plato honetara. Hortzili, gogoretzen aldezu. Eta orain begira zenolako antzaldaketa izan duen neska honek. Ikusi, txala bat! Bueno, Mikel, nik ez dakit, Mikel edo Angus Jaun Elizegi, ze izan da hau? Lehena biziko arma sartu behar dut, koste egiten zaitera. Eta kontatu bide batez, Erne Demonio saio berri hori zertaz doan? Bihar estoratzen duzu, ez da? Mira, gaur abenduak 24 da, bihar 25. Hoixe? Ez dakit zergatik parra egiten duten, ez dakit, baina alaxe da. Eta bihar hasik da gure lehiak eta berria, gauza bat bakarrik esan nahi dut. Esan. Sofan eseritzen dena, 45 minutu egongo da, geldirik, mugitu gabe. Kriston lehiak eta prestatu dugu. Erreakzionatu ezinik. Horri nazu kriston promoa. Ze pasatzen da hemen. Kuadrilla, zorionak, mila esker eta zortean programa berriarekin! Itxi etxeko lehioak eta te guztiak. Zuekin, Maikrush eta Mari Carmen. Aitzune alde zuetakata! Maikrush, Mari Carmen! Chicas con tirón guiagu takata. Maikrush, Mari Carmen, takata! Peluquería astero takata. Prostituzioak takata! Pilatesen aiten gea takata. Sasoia takata! Jekita dantzatu gurekin takata. Gure neskapuskak takata! Botaletik atera takata. Aitaren batekin takata. Ilema pagaizka takata! Takegu bondo takata! Zitruneko kolan ere takata. Muitipurdi horiek takata. Rotibeti takata! Mendigoti takata! Aiautzeaten teatzen, zertan takata? Bintaba, altzabanak da zangi gure! Eta bla bla bla, dantzatu ipordoia eta iztarra. Maikrush eta Mari Carmenekin takata, eta gero lo que surja, ai ama! Takata ho! Chicas con tirón gugea takata. Maikrush eta Mari Carmen takata. Peluquerira astero takata. Crash, crash, crash takata. Pilatesen aitzingea takata. Promosa soia takata. Jekita dantzatu gurekin takata. Gure neskapuskak takata. Botaletik atera takakata. Aitaren batekin takata. Ilema pagaizka takata. Takegu bondo takata. Zitruneko kolan ere takata. Moitu ipurdi horiek takata. Auto Maikrush takata. Dena dantzara takata.
dituzue. Ikusten dituzue. Ea, hemen mundu guztiak galdera berdina dauka, Bai. Horrelako martxea ez da lortzen surtido eskuetarakin, Ez. Guri dirutzen, Mateo. Baina Baina gero zuek kafia jo txantxan bateo, karajillo zeo, ez? Ikor 43. Yo no enseño, bueno, Gatariko txakuña. Zuek, mutilko egia ederra ekarri duzuek. Nondik ateak jozue? Nondik ateak, baina zuzet Baina nik uste nun petxua ekutsi zuateako Telebizio nola, saltzeia normalia. Etzen duten ekarri beharrik, guk ere eman badaukagu behitu Julian Jantzi dago, Juanito Jartaba, Mikel Goñi, Claudio Landa, Ike Joseina, Ike Galartza. Emakume handi guztez ezkila Goñirita. Zumatuet, bai. Begira, Ni ere hemen nago, ba espada, Bai, nik zula jo, Zutzeko hori, Kike, zutzeko hori enkargu txikia bakau. Mai Carmen, enkargu txikia bakaula, Kike. Pelion partetik, pelio zaran partetik. Den zuen denontzeko. Esan. Peliok esana, eskerra zuri hauna. Gela eskerrikote, bidezke. Handik. Getting worse every day. Things are getting worse. Tension, la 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 oh. Tension, la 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 oh. Dena okerrako Merkatura eraman zintudan eta denok parre ene txakurrari Ezagokeri zurik gabe badakizu Antza behar da burua Egunero Dena okerrako Egunero Dena okerrako Zazoi latza haiek, la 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 olo. Zazoi latza haiek, la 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 olo. Egunero Dena okerrago Egunero Dena okerrago Egunero Egunero Ikaragarria izan da, Ikaragarria. Izerritan bai daude danak.
Gure programa esaten den bezala, lo hemos dado todo. Dena eman diu. Dena eman duzue, baina zuek hainbeste kejatzen zaretela hotzarekin Patagonian, dantza egitea ez da erremedio txarra. Bueno, ni ez dut Bera ez da kejatzen inoiz. Zu inoiz ez. Beak dana justifikatu egiten du, Alera dana hotza pasatzen normala dut, Ez, zuen beti movimendu azabet eta nien txekieto parao. Korta gara bakizio zer. Zuk ez dut zu hotza pasatzen Lontzik ez du. Ikusten dituzte, beti sesioan, ala ere, Julianik ezagik zer gertatzen da. Urtetik urtera, gero eta audientzia handiegoak zer gertatzen da. Jendeari gustatu egiten zaiola zuek sufritzen ikustea? Zenbat eta gehiago sufritu orduan da gehiago. Bera ez! Gu gai, bera ez! Artalda gobernatxe eta batera erraxa, Egia esateko, nabaritzen da. Hau hotzak eta nik ere sufritzen ditut. Beste modu batian, neba ikaragarri da, 8 urte eta 8 garrana izan du audientzia gehiena. Zorionak, denoi, behon deizuela, gu amaitzera goaz, pixkanaka amaitzen ari gara, ez dakik, Eta hemen garbi geratu dena da, Itziar, gauzak okerrera egiten balin badut ere, musikak eta kantuak egunerokoa atseginago egiten laguntzen dutela horregatik. Gaur gauean, programa hau amaitzeko, desio bakarra opa dizuegu. Ea datorren urtean, dena okerragora jo beharrian, ea gauzak piti matxu kontzen zezkidu. Hori, ea datorren urteak irrifar erraldoi bat jartzen digun guzti hori aurpegia. Musu bat, ondo pasa festak, eta datorren urtera arte. Agur! Chipi chapla pu.